Zer topatuko dugu zuen letretan? Nik uste bastante gaurkotasuna nik uste. Bai, iradokitzaia bezala, ez? Ez dut esango notiziak, baina bueno, gaur egun gertatzen diren gauza horiek, horiek pixkate komentatzen ditugu, edo igual guk azkenen urtetan pikatzen dizkiguten gauzak, edo sentitzu ditugun eraldaketak, edo konturatzen gehala atzera gehiago biratzen dugula ondala, bost urte baino, edo, pixkate... Azkenean dara gure gogoetak bizitzako dozin erlori buruz. Zer da gehien keskatzei zuena gure sozidadian? Nik uste dut, egiten dugula bastante kritika gaur egongo munduan globalki dagoan egoeriari buruz, ez? Batez be, oingo epe honetan aipatzen dugu gerrian asuntua eta zela dan gutxi batzundako dirua ateratzeko modu bat, ez? Nik uste duenko fedia dala pixkat, azkenengo epe hau dala pixkat, hori lehenko kantua dala pixkat gerria, gertau dalako oindala gutxi eta katastrofea dalako, baina egunerokotasunien daulako, eta oingo ontan pixkat gertu zela arpa bigulako, baina beste kantuak ere dira, nostalgia, igual konturatzen gerala, gero eta gauza geixo ikusiala, geixo biratzen dugula atzera, edo eki dugula momenturen bate gure bizitzan pixka galduta on gehala, eta, azkenian... Hori pixkat nausitze zean nien topatzen juzuen gauzatzen. Gorak agitxestik, no? Nahi ez, gorak agitxestik, eta? Eta, kontuatze gaitu gauza batzutaz, ez dira nahi ez da kontuatu, kontuatu inber gaitu, porque hemen bizi gaitu, eta zoritxarrez hemen hau dana, baina esan dezuen bezala, egia esan, gerrak eta historiak, emateu ez daudela hemen, baina ontan, botasi zigur zipistrinak da dana honean, ez da? Bai, eta azkenian gainera, abestitxekin jendeari gogoeta bat itxia eraitzen botzazu, nik uste du hori... Gogora hasta jok eta... Azkenian guk esaten duguna, nik uste azkenian momentu bateko beste baten mundu guztiak pentsatzen duana, o sentitzu duana, o dala, así que, empatia aldetik behintzat hori. Ze garrantzitsua egia zen. Hemen ikusi zu, lehatza, garbi-garbi, ingoitutena da lau pixketetan jarri, gero lau pixketa botatzeko barroa, eta hemen dakaun ezurra guztia, botako deu, fumeta iteko. Eta hemen dazkat ja, lau lehatza puxketak, garbi-garbi, eta espina gabe. Horrelaxe. Hor zen musu azte, batzu jakin ondo, eta horrekin ebai. Oide, gau bera bota, organikoa. Hau hemen jarriko jau. Gau etxaitek sartzen, beste bihatz bat endoko ziot. Ondo egosteko, sartu barroa, eta hi ere bai. Horrelaxe, eta ja, barruan sartuko dazkau. Oso, ondo. Eta, zuen kantuak eta dana, zue komposatzen dituzue, letrak zue jartzen jo zue, zene laguntzei zue, nola iten dezu historia guztia? Normalian ni elten naiz lokalera, niz gitarra jolia eta elten naiz lokalera ideia batekin, gitarriakin. Dala uste dut errezena, nik etxian atera daikete ideia bat, eta Rubenek baterixi egota bela, igual jumia da lokalera, zailo da. Eta juten ez ni lokalera ideia batekin, eta musikalki sortzen dugu lehengo, eta gero jazte gara, igual etxen gogoeta bat guk, zerere iburz nahi dume itxia berba, o... Estruktura bat definitzen dugu, eta gero, aldatzen ditugu gauzak. Eta gero ik estruktura ditu, eta asko mareatzen je launak, edo lagundu itelle, o zer bertatzen. Nik uste dut mareatzen gala gure artian dano. Lagunak ez bai mareatzen, ez tek launa. Ez alden gala. Naiko mareatzen gara, bai. Azkenean bakoitzak ere, bere, ez dazkagu gustu musikal berdinak. Bakoitzari, bere ikutua guztaizako ematia, ez da? Eta, azkenian ikutu... Zenek irabazteik, sokatira hori zenek irabazteik. Ni bastante buru horra nahez, baina. Begira, bastante txokatzen. Danetik da, osea... Danetik.